Aitaren eta Semearen eta Espiritu Santuaren izenean. Jesu Kristo gure jaunaren grazia, eta Jainko Aitaren maitasuna, eta Espiritu Santuaren batasuna, izan bedizu gurekin. Eta zure espirituarekin. Jaunak, agertu dugu bere erruki handia semea gure artera bidaltzean. Doain, miresgarri hori eskertuz aitor dezagun pekatari garela. Jesus jauna, Mariagandik jaio eta gure senide egin zinen Jainkoaren semea. Erruki jauna. Jesus jauna, pekatari dei egitera etorria. Kristo erruki. Kristo erruki. Jesus jauna, gure alde otoiz egiteko Aitaren eskuinaldean zaituguna. Erruki jauna. Erruki dakigula Jainko guzti zahaltsua eta gure pekatua barkaturik eraman gaizala betiko bizira. Aintza zeruetan jangoikoari eta pakea lurrean haren gogoko gizonei, hain handi eta edez zaitugulako, gorazu, bedeinkatuazu, gor espentzuri, hauzpe zagur, eskerra zuri. Jainko jauna zeruko errege, jangoiko aita guzi alduna, jauna seme bakar Jesu Kristo, Jainko jauna Jainkoaren bildots aitaren seme, zuken zen duzu munduko pekatua, erruki jauna, zuken zen duzu munduko pekatua, entzun gureia, aitaren eskuinaldean jarri zaudezu, erruki jauna, zu bakarri santua, zu bakarri jauna, zu bakarri goikoa Jesu Kristo, Espiritu Santuarekin, Jainko aitaren argitan. Amen. Egin dezagun otoiz. Jainkoa guztidun betierekoa, zure esku dauzkazu zeru lurrak. Entzun biozonez, zure herriaren eskariak eta eman zure pakea gure egunotan. Zure seme Jesu Kristo gure jaunaren bitartez, zurekin eta Espiritu Santuarekin batean, Jainko tarrege bizi baita gizaldi eta gizaldietan. Isaias profetaren liburutik. Honela mintzatu zizaidan jauna. Zu zara nire zerbitzaria, Israel, zure bidez agertuko dut neure ospea. Orain honela mintzo da jauna, amaren sabelean eratu ninduena, haren zerbitzari izateko, Jakoben leinuak harengana bihurrarazteko, eta Israel herria biltzeko. Ohorez jantzi nau jaunak, eta neure jainkoa izan dut indar. Jaunak esan dit, ez da aski, zu nire zerbitzari izatea, Jakoben leinuak berreraikitzeko, eta Israelek bizirik geldituak itzularazteko. Nazioen argitzat ezarriko zaitu, nire salbamena lurraren azken mugaraino iritsi dadin. Jaunak esana, jauna dut hartzai ez nazezeren beharrera larren dutikan San Paulo apostolua Korintotarrei egindako lehenengo gutunaren hasiera. Nik, Paulok, jainkoak hala nahirik eta berak deiturik, Jesus, Kristoren apostolu, naizen honek eta sostenez, anaiak,
Korinton dagoen Jainkoaren Eliz elkarteari idazten diogu. Jesu Kristok sagaratu zaituzte eta Jainkoak bere herri santu izateko deitu. Edo zein lekutan Jesu Kristo gure jaunari dei egiten dioten guztiekin batera. Hauek eta guk jaun bat bera onartzen baitugu. Grazia zuei eta bakea gure aita Jangoikoagandik eta Jesu Kristo jaunagandik. Jaunak esana? Zuhekin Jesucristo Evangelioa San Juanen liburutik. Aldi hartan, ikusi zuen Joan Batatzaileak Jesus beregana etortzen eta esan zuen: Hona hemen Jainkoaren bildotxa, hona munduko pekatua kentzen duena. Honi buruz esan nuen nik, badator nire ondoren gizon bat, nire aurrea hartu didana, ni baino lehenagotik baitzen. Nik ere ez nuen ezagutzen, baina ni urez bataiatzera etorri banaiz, ura bidali, ura Israeli, ager zekion etorri naiz. Eta aitormen hau egin zuen Joanek. Espiritua ikusi dut usu irudian zerutik jaisten, eta haren gainean gelditzen. Nik ere ez nuen ezagutzen, baina urez batatzailera bidali ninduenak esan zidan. Espiritua jaisten eta gainean gelditzen zaiola ikusten duzuna, hura da Espiritu Santuaz bataiatzen duena. Nik ikusi dut eta aitortzen, hauxe dela Jainkoaren semea. Jaunak esana. Evangelioak askotan metaforen bidez hitz egiten digu Jesusen inguruan. Metafora horiek ez dira apaingarri hutsak. Jesus hobeto ezagutzen laguntzen digute, nor den eta nola jokatzen duen ulertzen. Horrela, esaten digu Jesus munduko argia dela, gatza dela, hitza dela. Irudi horiek guztiek ateak dira Jesusen bihotzera hurbiltzeko. Gaurko evangelioan beste metafora bat entzun dugu, oso sakona eta liturgian egunero errepikatzen duguna. Joan Batatzaileak Jesus seinalatu eta hau esan digu: Hona hemen Jainkoaren bildotxa. Eta hitz horiek apaitzak ere errepikatzen ditu meza guztietan, jaunartzea baino lehen. Zer esan nahi du Jesusek Jainkoaren bildotxa izatea? Itun zaharrean bildotxa Jainkoari eskaintzen zitzaion pekatuen barkamena eskatzeko. Bildotx errugabea zen, eta besteengatik eskaintzen zen. Jesusek hori bera egin zuen. Bere burua eskaini zuen, libreki, gure pekatuak kentzeko. Bere heriotzaren bidez, salbazaioa ekarri zigun, bere odola isuriz bizia eman zigun. Baina Jesusek ez zuen hori egin derrigortuta, maitasunagatik egin zuen. Borondatez, ozantztasunez eta isilean sufritu zuen. Jainkoaren bildotxa ez da indarkeriaz nagusitzen den irudia, baizik eta maitasunez bere burua ematen duena. Horregatik, evangelio honek bi jarrera piztu behar ditu gure baitan. Lehenik, eskerrona, Jainkoak horren beste maite gaitu,
non bere semea gure alde eman duen. Eta bigarrenik konfiantza. Horrelako maitasun baten aurrean, ez dugu beldurrez bizi behar. Jainkoaren maitasuna sentitzeak pakea eman behar digu, itxaropena eta segurtasuna. Eskatu dizaiogun gaur jaunari jainkoaren bildotxari begiratzen jakitea, haren maitasunean konfiantza izatea, eta jasotzen dugun salbazaioa eskerronez eta bizitza berritu batez erantzutea. Sinisten dut jangoiko aita guztidun zer lurren egilea. Sinisten dut haren seme bakar Jesukristo gure jauna, Espiritu Santuaren egite sortu eta Andre Maria Virginia gandik jaio zena. Pontzio Pilatoren menpean nekaldua, gurutzean hilzatua, hila eta obiratua izan zena, infernotara jaitsi eta hirugarren egunean hilen artetik piztu zena, zeroetara igo eta jangoiko aita guztidunaren eskuinaldean jarri dagoena, handi biziak eta hilak epaitzera etorriko dena. Sinisten dut Espiritu Santua, Eliza Santu Katolikoa, Santuen elkartasuna, pekatuen barkamena, harageren piztuera eta betiko bizia. Amen. Zenideok, egiogun otoitz jaunari eta eska dezaiogun entzun dizela errukiz gure otoitzak. Elizaren alde, pakean eta batasunean biziz jainkoaren ezaugarri izan dadila mundu zabalean. Eska diezaiogun jaunari. Gure herriko eta herrialde guztietako agintarien alde. Jainko gure jaunak argi dizala haien pentsamenduak egiazko pakeranzko erabakiak ardizaten beti. Eska diezaiogun jaunari. Lurralde guztietako aurren alde. Jesusen berri ona aurkitzeko zoria izan dezatela. Aurkituta leial bizi daitezela eta leial izanik haren lagun eta testigu ager daitazela guztiontzat. Eska diezaiogun jaunari. Hemen gurekin ez dauden etxeko eta adizkideen alde. Jainkoak entzun ditzala haien otoitzak ere eta bere asmoetan lagun diezaiela. Eska diezaiogun jaunari. Jainko algustiduna, Kristo herri guztien argia den pazkobildo txaren bidez. Entzun gure otoitzak eta sendotu gugan zure espirituaren indarrez bataioaren grazia, gure bizitzak evangelioaren poza adierazi dezan. Jesukristo gure jaunaren bitartez.
Senideok, egin dezagun otoiz guztio batean, Eliza osoaren oparia jainkoari eskaintzekoan. Egizu jauna, zintzu hurbil gaitezela sakramentu honetara, gure erospena egiten baita, opari hau oroigarri ospatzen dugun bakoitzean. Jesukristo gure jaunaren bitartez. Jauna zuekin. Eta zure espirituarekin. Gora bihotza. Eskerra jangoiko gure jaunari. Egoki da bai eta zuzen nonai eta beti zuri eskerrak ematea, jauna eta guzti zantu, jangoikoa guztidun betiereko horri, Jesukristo gure jaunaren bitartez. Galduta zebilen gizonaz errukiturik, Virginia Gandhi jaio zen, gurutzean hilik betiko eriozatik atera gaitu, eta hilen artetik pizturik betiko bizitzaren jabe egin. Horregatik, angero eta goi angeroekin eta zeruko talde guztiekin, zura entzari gorazarre hau, beti eta beti abesten diogu. Zagun angeroekin, zeruko kanta ederrena, santua, santua, santua zera, jangoiko gure janorena. Zerutan urra goretzen dute, goretzen zurea almena. Osanna zuri zeru goietan, Osanna ta goralpena, bedekatua orainka beti, gure gana datorrena. Osanna zuri zeru goietan, Osanna ta goralpena, bedekatua orainka beti, gure gana datorrena. Santu zera bai jauna eta santutasun guziaren iturri. Santu egizkizu bada ogitardo hauek zeure espiritua izuriz, Jesukristo gure jaunaren gorputz eta odol guretzat egin daitezen. Berak saldu zutenean eta bere gogoz guruzera zijoala, ogia hartu, eta eskerrak emanez atitu zuen, eta bere ikasleei eman zien ezanez. Artzazue eta jan muzio kontatik, hau nire gorputza data zuentzat emango dena. Era berean, afalondoan kaliza harturik, berriz ere eskerrak emanez, bere ikasleei eman zien zanez. Artzazue eta edan guztio kontatik, hau nire dolaren kaliza data, itun berri eta betikoaren odola, zuentzat eta azkorentzat pekatuak barkatzeko isuriko dena, egizue hau nire oroigarri. Hau da sinismenaren misterioa. Horregatik jauna, zure semearen eriotza eta piztuera gogoratuz, biziaren ogia eta salmenaren kaliza eskaitzen dizkizugu zuri eskerrak emanez, aldarean zeure zerbitzari onartu gaituzulako. Eta palki eskatzen dizugu Kristoren gorputza eta odol hartzen ditugunok Espiritu Santuak bat egin gaitzala.
Gogoan izan jauna, mundu guztian zabalduri dagoen zeure eliza. Eramazu maitasun osora, Leon gure eta santorekin, Florentzio gure gozenarekin, eta Liz gizon guztekin batean. Era berean izan gogoan jauna, pizteko itxaropenean joan diren gure senideak, eta hildako guztiek ere. Aritzazu zeure arpegiaren arkitan. Erruk izakizkigu arren, gu guztio betiko bizitza eritzen ezagun, Jangoikoaren ama Maria Virginia doatxoarekin, haren senar Jose Santuarekin, apostolu santuekin eta gizaldi guztietan, zure adizkide izan diren santuekin, haiekin batean gorez ezagun, Jesu Kristo zure semearen bitartez. Honen bitartez, honekin eta honengan, zuri haita, Jangoiko algusti donorri, Espiritu Santuarekin batean, ospeta haintza guztia, gizaldi eta gizaldi guztietan. Salbatzaileak agindutarako utziari jarraitu, beldur gabe kanta dezagun. Gure aita zeruetan zerana, santu izan bedi zure izena, etor bedi zure reinuha. Egin bedi zure naia, zeruan bezala lurrean ere, emaiguzu gaur, egun ontako gida, barkatu gure zorra, guk ere gure zordudei, barkatzen diegu bezero. Ez alzazu txiketan dihan egotzen, baina atera gaitzazu gaitzetik. Atera gaitzazu jauna gaitz guzietatik, emaguzu pakea gure egunotan. Zure errukiari esker pekatutik garbi bizi gaitezen eta estualdietan sendo, betiko zorionaren itxaropenean, Jesu Kristo gure salbatzailea, noiz etorriko den zaingo dela. Jesu Kristo gure jauna, zuk ezana da apostoluei, pakea uzten dizuen dure pakea ematen, begira zeure elizaren sinismenari eta ez gure pekatuei, eta zure gogoa den bezala, emaiozu elizari pakea eman batazuna, erregi bizi baitzara gizaldi eta gizaldietan, jaunaren pakea baitizuekin, Eta zure espirituarekin. maiozue pakea elkarri. Jangoikoaren bildotxa, zuken zen zu munduko pekatua, erruki jauna. Jangoikoaren bildotxa, zuken zen zu munduko pekatua, erruki jauna. Hona ben Jangoikoaren bildotxa, hona munduko pekatuak kentzen duena, zoriontsua jaunaren maila dituak. Jauna, ni ez da zinor zunoretzean sartzeko, baina ezazutz bat eta zendatuko naiz. Azken afari eskero jauna, gure lanari zuzera, aginduzuz lotu ginduzun, zure gorputza hartzera. Batas
egin dezagun otoiz. Izur ezaiguzu jauna zure maitasun espiritua, zeruko ogi bat beraz janaritu gaituzunok, zure maitasunean bat egin gaitzazun. Jesukristo gure jaunaren bitartez. Jauna zurekin. Eta zure espirituarekin. Bedenka zaizatela jangoiko algustidunak, aitak eta semeak eta Espiritu Santua. Amen. Zoaze jaunaren pakean. Eske